analisian tarte honetan, aizu, Iruñe, Jagoa Arrasate, ezakit, for president, erreferente askorentzat, belaunaldi ezberdinak ari dira adoratzen, Nafarroa, esan genezake, modakoa egin duela ezberak bakarri, baina modan dago Nafarroa, zertan zabiltzate Nafarrak? Gauza askotan, betiko moduan, gauza askotan, presidenterako ezakit, hauteskutak hor daude, baina agian nik bai ikusten dudala aukera handiagoa, ezakit orain nola egongo den, badakizue orain ez denez demokratikoki erabakitzen nork botako duen San Ferminetako txupinazoa, pues akaso Osasunak botako du eta Osasunaren buru Jagoba Arrasate, ezakigu zer gertatuko den hor. Hori ikusteke, kartelaren berri izan dugu hori bai, baina datorren alkateak hautatuko du, ziurrenik txupina nork jaurti, koetea zuen izkeran, edonola ere, Nafarroa modan dagoela ari gara aipatzen, Osasunaren partida honek izugarrizko arrastoa utzi du, onerako esan genezake. Aireportuko irudi horiek Guardia Zibilez jositako harrera hori deigarria izan ziren, hori ere analisirako puntu izan daiteke, edonola ere, aipatzen duzu Nafarrak ezaretela geldirik egoteko gizartea, inoiz ez dela hala izan, badakigu bereziki pozik, arro, bazaudetela, sorioneku aurkikuntza horrekin, orain sorionekuak mugimendu aurkeztu dela, aurkeztu bakarrik ez, bideoklipa, deialdia, goazen herri esilintxetaren hitzak entzutera, aste honetan bertan, aurkezpena egin duzuelako Gaztelu plaza bihotzean bertan. Ez aldarraroa zorionik gabe, Nafarroa! Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10 mobilizaziorako. Aitortuko dizute Iruñe, Estitxu Arozena eta Saio Alkaiza, lehen kolpean irribarrez alako indarrarekin abesten ikusteak edonor unkitu eta bihotzean koske egiten duela. Baina bideoklipa ere bada, zer daukagu iragartzeko bideokliparekin eta bereziki horrekin lotutako dantza edo koreografiarekin? Da fantasia hutsa, osea, benetan, eta gainera aipatu duzun momentuan niretzat da abestiaren momentikoaz egiten dio hor gino bat ez, Nafarroa inezeko abesti horri zeharraro euskararik gabe Nafarroa, pues orain zeharraroa zorionik gabe Nafarroa, ez? Eta aipatu duzun bezala eta Reyesek aipatu duen bezala, ekainaren 10ean kriston mobilizazioa egingo dugu hemen Iruñean, Nafarroaren erdigunean, pixkat ere adierazteko hori, ez? Postasunez ere egin dezakegula euskaraz eta postasunetik ez euskararen aldeko borroka egin daitekeela, eta bueno, nik uste dut kantak hori erakusten duela behinik behin. Baina koreografiari buruz zerbait aurreratzerik badukagu analisi ikuspuntu honetatik beti ere. Bueno, bai, oso analitikoa izango naiz, abestearekin batera, sartzen bazarete Sorionekuaken YouTubeko kanalean, ere badago koreografia ikasteko, ze 10ean dena dantzatu behar dugu. Ez dakit egongo den dantzati herrikoia, baina, bueno, denok jakin behar dugu herriko eta auzoetako jaietarako eta nola ez San Ferminetarako. Baina, bueno, kontu bat den, aipatu dizudan bezala, nik eurekin harremanetan jarri naiz baimena eskatzeko eta hartzeko justo estribilloaren zatia, claro, badago hor sare sozial bat modan dagoena dantzatzea. Egia esan, ni ez naizela oso dantzari trebea, koordinazio eta biok ez gara oso lagunak, baina bueno, egin dut hola, euren koreografia pixkat moldatu TikTokera, zebakizue TikToken izan berdean nahiko dinamikoa, eta bueno, nik proposamena botako dut, eta, bueno, espero dut zuek ere kolpez kolpe ere errepikatzea audioarekin, eta horrela lortzen dugu TikTok ere zorioneku bihurtzea.
ez da erronka txarra. Aurreratzen dizuegu, kolpez kolpeko kaztariok ez garela oso dantzari trebeak, ahalegin txiki bat egin dugu, lehen ahalegin bat, seidan ere ikusteko aukera izango duguna, baina zai izango gara, Iruña Astitzek egingo duen proposamen horretara, eta TikToken, aizue noski baietz, aipatzen da ez, ikusentzunezkoen edapena, euskara sustatzea gauza beharrezkoa da, zalantzarik ez dago horretan, baina euskarazko ekoizpen horiek ikusi eta ikustaraztea eta edatzea zein lan handia eta erronka zaila den askotan, zuk hori ondotxo dakizu? Bai, hori funtsezkoa da, askotan galetzen dugute zer behar den euskarazko edukia egoteko plataforma ezberdinetan, orain bolo-boloka dabil, eta aurreko astean ere streaming plataformen inguruko solasaldi bat egin zuten hemen Iruñean, baina, bueno, nik dakidanaz, nik erabiltzen dudanaz eta bertan sortzen dudan espazio bat eta zitzengo dut, sare sozialak, eta iruditzen zait alde batetikan baliabideak egon behar direla, nahi duenak edukia euskaraz sortezan, baina baita ere behar dugu jendeak euskaraz edukiak kontsumitzen hastea. Ze, klaro, egia da orain arte ez dela hainbesteko edukirik egon eta beraz ez dagolako hainbesteko iturarik euskarazko edukia edo edukia euskaraz kontsumitzeko gure bizitzako beste espazio honetan, azkenean ere uste dugu sareak direla beste planeta batean dauden gure etxeak, gure plazak, baina ez azkenean dira gure egunerokotasunaren beste zati bat, azkenean guk eremu fisikoan ukitzen dugun eremu horretan egiten dugun guztia, egiten dugu ja kasik sarean. Tira, honi buruz hitz egiteko tarte aurre izango dugu, datozen asteetan, hala eta guztiz ere, 3 lerrobururekin geratzen ez, pixka bat Nafarroa eta Euskara uztartze aldera, asteko eta behin edo behintzat azken ordoi begira, irati filma honezkero plataformetan ikusgai badela, hori bada, albiste on bat, bestetik Kartujan Jago Arrasateren hitzartzea euskaraz kopako finalean ere izan zela nolabaiteko garaipen txiki bat edota euskalduntze edo euskara nolabait modan eta balioan jartzeko beste urrats bat ere bai, eta errespetua eta balioan jartze horretatik abiatuta, eta nola ez, aipatu duguna, koreografia, bestia, baina Irulegiko aurkikuntzak argi uzten du Nafarroan mugarri bat ezarri duela eta aurrera begira ekainaren 10 zaratago utziko duela arrastoa eta akaso askori bintzat bidea zabaldu ere bai, hala? Bai, hori da. Eta, bueno, ikusi beharko dugu. Ere, gustatuko litzaidake aipatzea, claro, osasunaz hitz egiten dugunean, ez dugu ahaztu behar, gizonezkoen taldea ari garela, baina emakumezkoen taldea ere hortxe dabilela, urteak daramatzatela lehiatzen lehenengo mailara igotzeko, eta bueno, aurten ere beste aukera bat izango dute, asteburu honetan izango dute aukera, eta ikusi beharko dute ere, hor, matematiken kontua egongo da, badakizue nolakoak diren horrelako lehiaketak, zenbat gol dituen batek, zenbat sartu dituen, zenbat jaso dituen, eta horrelakoak, ikusteko aukera duen igotzeko edo ez. Eta nik uste dut hori ere garrantzitsua dela, azkenean aipatu dugu Nafar guztiok jarri dugula mugarria, eta mugarria jarri behar dugu alor guztietan, eta betaurreko eta ikuspegi ezberdinetatik ere. Beste behin esan dezakegu Nafarroa kontraste handiko lurraldea dela, ezta? Horregatik izango duela ere halako erakarpen gaitasun hori. Hori da, nik uste niretzat egin den Nafarroako turismotik egin duten kanpaina honena izan zen Gazteleraz Navarra Tierra Diversidad, eta eske hori halakoa da, eta nik uste dut hori ere aberastasuna dela oso handi batean, gure herrialdearekiko eta gure herriarekiko, Euskal Herriarekiko diot. Horregatik ekainaren 10koa izango da mundiala, beraz apuntatu lehenik. Ekainaren 10ean, hola, borobildu, agendan, egutegietan, eta gero nola ez, abestia ikasi eta koreografia TikTokikoa, venga, barkatzen dizuet. Zuei ez, kolpez kolpeko lagunak,
baina ikusentzunelei, bai. Baina, bueno, bestea bestea ikasi behar da, sartu, sorionekuak YouTube kanalean, eta, bueno, webgunean ere sartzen baldin bazarete hor, informazio pila lortuko duzue, eta baita ere kamiseta moloiak erosteko. Deskubritu du gainera TikToken esku bat abestia bilatzeko aukera ere badagoela, beraz, gure kazetaritza lan honekin ere, geure aletxoa jarrita eta Nafarroako audientziari zor diogun zerbitzuari helduaz noski baietz, kolpez kolpek ere segiko du lerro horretan bere ekarpentsoa egiten. Iruña, Astitz, plazer bat izan da. Beste behin ere hemen nahi zaitugu, Venga, hurrengor arte. Aio. Agur.